Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongietorri bigarren kafera. Festa usaina hartzen dionik egunari, txuriz eta gorriz janzekotan izan naiz, badatoz San Ferminak? Bueno, inigo, badatoz, takite. Asko falta da oraindik, baina egia da, Iruñako udalak atzo jakinarazi zituela Gazteluko plazako kontzertuak, eta horrek nolabait jarri gaitola festa gozez. Rosalén, OBK, Leire Martínez, Ladilla Rusa, Kaotiko, Villano Antillano, Bulego, Thatcher, Zea Maiz, Dupla, Kali Eldandi, Sara Sokas, Lia Kali. OBK esan duzue? Bai. Bai. Ostra, OBK, chaval, OBK. Dijiste que decirme adiós, calles hundidas a mis pies, para echarte en falta hasta la muerte. Eta festak alde batera utzita, uste dute aurrera egin behar dugula efemerideekin topatu dugu entzuleo kurteko egun ofizial arraroena. Gaur, maiatzak 14, aseguro etxeen egun kontinentala da. Ez internazionala, ez mundu mailakoa, ez. Soilik kontinentala. Eta zergatik gaur? Gaurko egunez, 1908an Espainian aseguru pribatua arautzeko lehen legea ezarri zelako. Eta halaber, egun horretan bertan, baina 1946 urtean, aseguruen lehen konferentzia hemisferikoa egintzelako New Yorken. Arrapazank? Nagia ematen dioten elementu guztiak ditu egun honek, egia esan. Baina badakizu zer, baduela nolabaiteko lotura gaurko efemeride nagusiarekin. Izan ere, aseguru asko eta oso garestiak behar dira Everestera igotzeko. Your bags are packed, you'll never leave your home, 'cause you're scared of all the monsters that are waiting to unfold. Gaurko egunez duela 45 urte Martin Zabaleta eta pasan Temba Xerpa Everesteko gailurrera iritsi ziren. Munduko tontorrik altuenera heldu zen lehen euskal herritar espedizioa izan zen. Temba da egun hartako irudi historikoetan agertzen dena. 1953an Edmund Hillaryk Everestera iritsi zen lehen espedizioan egin zuen bezala, Zabaletak nahiago izan zuen gailurreko irudian bere laguntzailea izatea protagonista. Zabaleta eta Temba 45 minutu egon omen ziren gailurrean, jaitsiera latza hasi aurretik. Gaua, gailurretik oso gertu igaro behar izan zuten eta izoztuta hiltzeko zorian egon ziren. Hain zuzen ere, baldintza klimatologiko txarrek eragotzi zuten 1974an 16 euskaldunek osatutako tximist espedizioa Everesteko gailurrera iristea. Lehen saiakera hartan, Felipe Uriarte Gipuzkoarra eta Angel Rosen Lapurtarra gailurretik 350 metrora geratu ziren. Porrotak ez zuen taldea adora gabetu eta jaitsi bezain laster Nepalko gobernuari beste igoera baimen bat eskatu zioten. Usteltzen ez pazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza. Baimen horrek urte batzuk beharko zituen, baina jaso eta berehala abenturara itzuli ziren. Tximist espedizioko bostek euskal espedizioan errepikatu zuten, tartean gailurretik metro batzuetara geratutako biak eta Martin Zabaletak. Nolakoa izan zen espediziura? 12 mendizaleak martxoaren 20an iritsi ziren kanpamendu basera. Eguraldi txarrak zapuztutako bi saiakeraren ondoren, maiatzaren 13an Lorente, medikua eta espedizioko burua, eta Zabaleta beste igora bat egiten saiatuko dira, Xerpekin batera noski. Hilaren 14ko goizaldean, protagonista berberak saiatu ziren berriro. Ordu bietan, Lorentek eta Xerpa batek amore eman zuten. Baina guardiko 3:30 pasata, gailurrera iritsi ziren euskal alpinismoan historia egin zutenak. Ikurriña munduko punturik altuenean jarriz.
Ikurriñan dago bai, eta egian hori ikusteko intentzioarekin gaurko egunez duela 21 urte helikoptero bat Everesteko gailurrera iritsi zen. 2005ko maiatzean Didier Delsalle izeneko pilotu frantses batek Eurocopter ES-350 B3 helikopteroarekin lurreratu nahi izan zuen Everest tontorrean. 8.800 eta 58 metrora. Ordura arte inork ez zuen inoiz helikopteroz egan egin munduko mendirik garaienerano. 2004ko apirilean, Delsallek proba bat egin zuen Frantzian, eta helikopteroak egan egin zuen 8.992 metroraino. Gero, bera eta bere enpresa den antolatzen hasi ziren urtebete geroago plana aurrera eraman nahi. Urrutian zerutik helikopteroa mendian barrena heldu da trena. Eta gizue entzuleo goiuri zepozik dagoen aukeratu duen kantu honekin. Kontua da, 2005ko udaberrian helikopteroan Nepalgo hiriburura iritsi zela Katmandura New Delhitik bidaia luze bat egin ondoren. Hainbat saiakera egin zituen, baina oso gaizki pasatu zuen. Ikusi baitzuen goranzko korrontearen uinek ozta-ozta uzten ziotela nahi zuen altuera kontrolatzen. Frantziako pilotuak arropa termikoko bi kapa jantzi zituen bere anorakaren azpian eta oksigeno botila osagarri bat hartu zuen hipoksiaren ondorio latzak ezpairatzeko eta burua garbi edukitzeko. Helikopteroko leihoak zabalik utzi zituen bere arnasak kristaletan izotzik soretzezan. Eta horrela, 2005ko maiatzaren 14ean motorra piztu, kamera bat grabatzen jarri eta Everesteko gailurrerako hegaldiari ekin zion. Iritsi zen, eta baita lurreratu ere. 3 minutu eta 50 segundu egon zen bertan, eta bizirik itzuli zen. Baina itzultzerakoan ikusi zuen kamerak ez zuela ezer grabatu. Hau marka. Pakete. Oazito mazo da nahu, barkatu. Helikopteroetatik hegazkinetara. 2001ko maiatzaren 14ean, bardeetan bombardaketa maniobrak gelarazi zituzten Euskal Solidarioak taldeko 10 ekintzaiek. Bardeak ergerentzat zioen pankarta batekin, ustez zaintza handia zuen tiro eremuan sartu eta bombardaketa praktikak egiteko zerabiltzen hegazkin zahar batean kateatu ziren. Antza denez, bombardaketa saioa egitera zioazen hegazkinak ordu erdi zibil ziren gainetik egan alde egin zuten arte. Goizeko 10 jogabeak zirela hasi zen ekintza. Ordu horretan, Espainiako armadako 3 F-18 hegazkin tiro ariketak egiten ari ziren tiro eremuaren barruan. Solidarioak orduan korrika abiatu ziren zuriz jantzita eta aurpegia estalita. Azkenean, sartu eta 2 ordu dira Solidarioen kateak hautsi, banan arakatu eta atxiloturik eraman zituzten. Espero dut gaur gu ez gaituela inorke atxilotuta eramango, baina nolabait kezkatzen gaituzten gaietan ere atza jarriko dugu eta zaurietan gatza bota. Ere bai, Alaia Vickerekin ariko gara esan da bezala eskuin muturren gorakadaren inguruan eta zergatik, azaltzen zergatik hiriburuek eusten dioten neurri batean gorakada horri, bienako kasuan murgiluko gara berarekin. Ondoren, gartxotun zeinek beti bezala doinuetatik aratago karriko digu, bai bere kantu guztokoen zerrenda. Eta badalap laborategia ezagutuko dugu zeguk, badakizue guk estudio honi deitzen diogula laborategia orduan, zoragarria beste laborategi bat ezagutzea Leire Palacios izango dugu gurekin maiatzerako prestatu dituzten gauzak. Kontatuz. Ondoren, Janus Leste retorriko da bere azken diskoaren inguruan hitz egitera, Lore diskoaren inguruan hitz egitera, eta gainera pare bat kantu ere joko dizkigu. Eta Pepe hitz egin beharko dugu Mujikaren eriotzaz bagenekian iristea hartzela, bagenekian paliatiboetan zebilela, baina hitz egingo dugu beraren inguruan baita ere. Entzuleok denerako tarte hartuko dugu urrengo 2 ordutan. Maiatzak 14 ditu gaur eta asteazkena da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Pablo Zurutuza irastortza, egunon? Egunon. Oraintxe konturatu naiz, Vilafranca del Penedeseko farmazeutikoa igual zure parientea zala. Kontatu ez dizut oraindik kontatu. Ez kontatu. Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon, Aizu? bakatu. Txokolate palmera bete hau, edo hau bete txokolate palmera. Esan ezineko paritu bizkigu. Bai? Bai. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 979 du, goizak 10 eta 17 minutu, maiatzak 14, gu 3 zuek 1000 eta horrengo 2 orduetan ados bazaudete, bat egiteko asmotan, etorri gara zuenera. Ongi etorri bigarren kafean zarete, naiz irratian. Badakizu nola hasiko duen gorko saioa? Nola? Kumbia doinuekin. Pepe Mujica sabe bailar cumbia. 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 Vamos todos a Uruguay, a ver qué pasa con la marihuana. Uste dut Pepe Mujikari egin dizaiok egun omenaldirik handiena, dantza egitea dela, irriparre egitea dela, eta bizitza zukutzea dela. Zeharke esan zituen, hainbeste gauza interesgarrien artean, badago bat, eta ez izan zen, uste dut azken txampan esandako horietako bat, ez? Eriotzik ezpalego bizitzak, eroke xarma izango. Beraz, bizirik gaudela ospatu behar, eta gogoratu goxo, Pepe Mujica handia. A su casa. No se queda en la cama trabajando y me voy para Uruguay. Pablo Zurutuza irastortza, ez dizu kontatu, baina Kontatu? larumatean, alerta kimiko baten erdian Katalunian, bukatu nuen farmazia batean bentolin bat erosina jaen errezeta gabe. Zintziate bentolin eman, baina Vilafranca del Penedeseko farmazeutikoaren familia tolosarra zen atxona, amona donostiarra, irastortza abizenekoa, eta hantxe oparitu zidan bentolina nahiz eta errezetarik genuen. Bai. Ez du batek daki, Auskalo. Irastortzatarrak, goierritarrak. Bai, asko zarete irastortzatarrak. Asko, bai. Bai, Mujikatarrak ere, bueno, Pepe Mujikaren kasuan, hauek ere, goierritarrak, behasainen du jatorrizko baserria. Gora goierri. Imanol González Gurutxaga horrela egiten du. Ezker ukabila altxata. Ai, Pepe. Badakizu eskatu duela bere Manuela zen bere txakurra, 3 hankako txakurra, hiltzena bai, baina azkenek urteetan elkarrizketa askotara eraman zuena, eta eskatu du Manuelaren ondoan lurperatu dezatela. Bueno, eskatu zuen, idatzi zutzi zuela, edo lako zerbait irakurri dut Manuelarekin. Pablo Zurutuza, zeina zure maite dut, Asko pentsatu ondoren. Kostatzen zait maite dutena, Por cierto, esan barra daukat hau ere. Baina hasiera berriak, hau da. Hori behin erabili nuen ja, baina hau beste arrazoi batengatik diot. Lan munduan sartu, eta urtetan aukeratu duzun lan hori, gustatzen zaizula ikusten dezuna. Oh, wow. Bai. Hori gertatzen da? Gertatzen da batzuetan. Bai, gertatzen ari zaitu dut. Oh. Lan berri baten hasi naiz, eta nire lau urteko karrera egin ondoren, eta gustatzen zaitela konfirmatu dut. Zer ona? Ez da gutxi. Pila bat posten naiz. Zein da zure maite dutago, Juri? Nere maite duta da, gaur, lehenengo aldiz, azken, ezagitzen bat hilabetetan, egin dudala lo, gau guztian. Hau da, oheratu nintzenetik iratzargaioak jo duen arte, ez naiz esnatu.
eta lehenengo aldia da ez da zenbat hilabetetan, hori gertatzen zaidana, arazoak dauzkatelo egiteko, noiz edo noiz kontatu izan dut, askotan esnatzen naiz, hiruak aldera, ohiko izaten da, hiruak eta lauak huelta horretan esnatu egiten naiz, deabruaren ordua dela esan dit lagun batek, ez dakit zer esan nahi duen. Diote sagar bat buru gainean jarri eta Satanas 12 aldizaten baduzu ispiluaren aurrean, Satanas agertzen zaizula. Bueno, Edo bizilaguna. bakarrik bizi naiz eta ez zaizkit gustatzen horrelako gauzak, ze beldurra pasatzen dut. Tardoan gaur, Inigo, ez dut berriro lo ondo egingo eta zure errua izango da. Baina, egin dut, eta ze postasuna eman didan, esnatu naizenean, ez naiz bereziki deskantxatuta esnatu, ez? Hora, segulako atxeden aldia hartu izan banu bezala, ez? Baina jakiteak lortu dudala, eta ez naizela esnatu, gauean zehar, postasun txiki bat ekarri dit, eta hori zen nire maite dute, iasan esnatu nahi zenean pentsatu duan lehenengo gauza izan da. Badaukat maite dute. Atzeko zaurrera kontatzen ikasiko dut, ez dela kaso betiko galduko zaitu. Nik maite ditut kantu zaharrak, eta zenbakiek kantu hau bidertzeanen kantu zahar hau zoragarria da. Baina maite dut musikarekin lotuta, ez dakit diruri gastatu gabe, ia diruri gastatu gabe oparitxoak egiten dizkiozunean zure buruari, eta nire gurasoek etxea aldatu dute, azken aste honetan uste dut ja gaur etxe berrian direla, eta etxe zaharreko traste asko garbitu, bota, birkokatu danako egin bertzen, ez da, saldu, denetarik. Eta inigo, hemen daukazu gitarra zahar bat, soka faltza zaio, erdia utxita dago, ez da gizena ezun egin, ez, hartuko dut, hori ez bota esaldu. Eta joan nintzen eta konturatu nintzen kriston gitarroia nukala. Eta ez dakit zergatik. Nik badakit gitarra espainola banukela, baina ez dut uste gitarra hori luthier edo artisau gitarra on bat zenik. Orduan, edo bizitzan momentu ematean kanbiazo bat gertatu da. Edo nik banuen kriston gitarroia, ze oparitu egin ziten lagun batek, hori nik ez dut erabiltzen da zuretzako, hori izan zen unibertsitatera eraman nuen gitarra, torrekin ikasi nuen gitarra jotzen, edo zerai gertatu da. Bueno, kontua gitarra hori zegoen pixkatola kaja irekitazpitik, eta soka bat hautsita, beste ardi erdoildu da, eta erosin ditun gitarra espainola soka batzuk, eta lenguan hartu nuen gauean traktetxo bat, gitarrari soka guztiak kendu, hautsak kendu, mastila garbitu, izena du... Ez dakit bere izena, baina soketan ematen olako lubrikante moduko bat, eta fastfreta emanion, eta txukun soka jarri nizkion, gainera, pixkat kontuz jartzen dituzunean, ondon roietuta geratzeko, ilusioz ez, garbi. Eta, hasi nintzen espainola jotzen, eta batetik lehenengo kolpea izan zen, ostras, zenbat iriki bar den eskua hemen, ohituta akustikarekin, eta akustika gaianik akustika txiki batekin jotzen dut azken aldian, travel gitar batekin, zenbat iriki bar den eskua, baina ze ederra den instrumentu batek, pesiat, ez dakit hasierako puntuan kokatzen zaituenean, edo baino, timbrika diferentea nola den, eta pixkat akordeak ere, igual beste kolore batzutakoak bilatzen dituzun, ez, gitarra espainolaren zea horretan, instrumentu berri bat, ez, sormenerako ere traste berri bat. Eta iruditu zaidan oso esperientzia guapoa, eta nago, ez da egin nolabait esateko, ilusionatuta, gitarra horrekin, beraz, hori dan ere maite duta. Ze kantu jozen nuen, lehenengo? Nabil progresio batekin bueltaka. Gero bigarren, nuen Ismael Serranoren Vertigo kantua. Ez beti instrumentu berrian aurrean pentsatu behar dela oso ondo, zer joko dezun lehenengo. Vertigo Ismael Serranoren introa. Jurinen horpegea, da gitarra espainolarekin egindako riff hau. Hau pianoarekin egiten du, baina orain segituan azten da gitarra espainola, Badatore. Entzun. Zebolita. Tiki-tiki-tiki-tiki-tin inbar da hor. Ez da son ateratzen. Recibiré postales del extranjero, tiernas y ajadas, besos, recuerdos. ¿Cómo están todos? Te echo de menos.
pasa el tiempo. Seremos otros, seremos más viejos. Y cuando por fin me observen tu... Eta gure lehen gonbidatua agurtu bitartean ere, errepasatu behar dugu gure txatean daukagun maite dute sorta, ze Gorkak idatzi digu. Kaixo, 1000. saiorako informazioa. Urduri dago Gorka, egunero galdetzen du. 1000. saioaren inguruan. Zure insomnia, baino, ondiago dauke Gorkak, 1000. saioaren informazio eukinai horretan. Eguno, nire maite duta da, nahi dut uda heltzea. Uztaiak 4 hasita, Madrilera orgulloera joan, eta gero bibidaia. Eta tartean musika kontzertuak. Pablo, muganen kontzertuak non? Uda hontan Gipuzkoan zehar. Ari da. Eta bidaiak nora? Hori kontatu beharko digu Gorkak, Janus Lester gaur ze zuzeneko ona daukaten, horren inguruan ere hitz egingo dugu, nola eramaten den disko bat zuzenekora, eta oso banda edarra dauka gainera Janusek, eta hitz egingo dugu horren inguruan. Ismael Serrano behin ikusi non behasainen, zorioneko bazu. Guk ere behin baino gehiagotan ikusi dugu, eta gogoratu beharra daukagu, Ismael Serranok bigarren kafekoi agur berezi bat bidali zigula. Hori ere gertatu zen. Recogeré flores en tu vientre. Otro hombre dormirá contigo y dará nombre a todos tus hijos. Ven, acércate a mí. Goizeko 10:28 minutu ditugu, Ismael Serranok dio usteko berarengana hurbiltzen, baina guk hurbiltzeko beste momentu bat bilatuko dugu. Aurrera egin behar dugulako, bestela duki guztiak gaur ez zaizkigu kabituko bigarren kafearen. 979. saio honetan, bai Gorka, 1000. oso gertu dago. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nintzen argia izan agia. Gure entzulek badakite, baina 1000. saiora bidean gauden honetan, Gorkak gogorarazi digun bezalaxe, ez dago gaizki une berezienak oroitzea. Hemen zegoen Inigo Behin, irrati estudioan, lanean, eta bere adin txikiko Ilobarekin bideo deia zizketan ari zen. Ta halako batean, Ilobak esan zion, Saba, non zaude? Laborategian? Ordutik, gure irrati estudioari, laborategi deitzen diogu. Baina egia da, badirela ofizialki izenean laborategi hitza daramaten egitasmoak eta saretzea zainbeste hitz egiten dugunez, gaur laborategi horietako bat ezagutu nahi dugu. Badalab, hizkuntza berrikuntzako laborategia. Laborategietan gauzak jaiotzen dira. Probetetan, matrazetan, entxeguontzietan, pipetetan, edo beste batzuetan, liburuetan, kuadernoetan, hitzetan, eta maiatza loratzearen hilabetea denez, guk Badalab laborategian jaioko diren gauzatxo hori guztiak ezagutu nahi ditugu eta horretarako gurean da Leire Palacios. Egunon, Leire? Egunon. Leire, asteko egin behar dizkizut bigarren kafeko 2 galdera ofizialak eta zuk bietako bat aukeratu behar duzu. Ados. Galderak dira, lehenengo galdera, nola irudikatzen duzu edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala? Eta beste galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, Leire, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dugu, baina pelikulan ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuken. Eta esan bezala, 2 galdera horietatik nahi duzun aukeratu. Lehen aukeratuko dut, funerala. Eta... Egingo nukena da funeral zibil bat, eta lagunentzako diru kopuru bat gorde baskari bat egin dezaten. Oso ondo, ja dirua jarrita, Hau, hemen hitz egiten dugu gure gonbidatu guztiekin hiletetaz, eta inork ez digu diru konturik aipatu orain arte, baina egia da oso garrantzitsua dela.
Bai, ez nire polita iruditu zait, eta buruan, egun baten inbarko dugula dekalogo bat, erantzun guztien, erantzun gustokoenekin, nolakoa beharruken bigarren kafeako hileta prototipikoak. Hileta protokolo bat egin dugu. Errez jarri gidazu hau izan delako inguruan naipatu dudan gauza bat eta nahi bat, orduan nahiko errez nukan, erantzuna ematea. Beraz hor, gorde eta diruko purua baskari bat egin dezaten. Bueno, eta ziur erraz erantzungo dituzula baita urrengo galderak, ze hori jakin nahi dugu, maiatzak laborategian dakarrena, ze hasteko, hementxe lehenengo hitzordua gaurko, maiatzak 14 arratsaldeko 6etan, literatura ez sortzaia laborategia. Eta lehenengo galdera da, ea literatura izan daitekeen, ez sortzaia edo oksimoron bat den kontu hau. Ez literatura izan daiteke sortzaia, bai. Literatura sortzaia esaten zaio dagoeneko idatziak edo, bueno, letrak hor daude, eta zuk egiten duzuna da, letra horiek hartuz, beste historia bat sortu. Eta izan daitezke dagoeneko, adibidez, copyrightek ez daukaten liburuen pasarteak izan daitezke kantak, izan daitezke baita ere konprarako erabiltzen ditugun zerrenda horiekin adibidez poema bat egitea. Edo eta buzoira llegatzen zaizkigun ezakit, propagandekin eta beste metrika bat jarrita, beste tono bat jarrita, beste intentzio bat jarrita, beste zerbait sortzea. Izan daitezke WhatsAppeko elkarrizketak. Kontua da, dagoeneko letrak dauden leku horietatik hartzea, irudiak ere izan daitezke, eta horiekin intentzionalidadea landu, formatua erabili, eta jolastuz beste historia batzuk sortzea. Konexio probableak egitea, dagoeneko existitzen diren materialekin. Honetarako beraz, esan dezakegu, ez duzula zertan idazlea izan behar, honelako... Idazle danok gara. Hori azteko. Hortik jaiotzen da kontua, idazleak danok gara. Danok, txikiak garenetik idazten irakasten digute, ez? Eta bakoitzak idazketari ematen dio zentzu bat edo beste. Dago jendea trebesiarik ez daukala sinetsita dagoena, eta dago beste jende bat ez medio naturala daukana idazketa. Baina idatzi denokak egu idazten, eta letra batzuk ordenatzen edo ideia batzuk ordenatzen saiatzen bakoitzak bere modura badaki. Honekin, zerotik hasi beharrean, dagoeneko, existitzen diren mezu batzuetatik eta abiatzen zara, eta landu behar dozuna da, forma. Begira, alduntzearik eta polita da, ze, bai, idazten badakigu, baino askok ez dugu kontsideratzen idazle garenik, eta horrelako ekime batekin, horrelako tailer batekin agian, sartzen zaigu hor arra. Benetan, ez duzu zure burua idazletzat? Ez que, agian egia da, eta leirek esaten zuen bezala, idazle kontzeptua oker daukadala buruan. Bai, eta igual pixkate iruzurtiaren sindromea ere, bai, ez? Idazlea... Bueno, bai, denok gara idazleak, hori argi geratu da. Zuk asko idazten duzu. Baina... Eta oso poesiatik idazten duzu gehienetan. Ez. Bai, zure... Nik kontatzen idazten dudanean, gaur asegurua etxen egun kontinentala dela, eta idazten dut horri buruzko testutxo bat, hori dut poesiatik egiten. Justu hori ez duzu poesiatik egiten. Baina ona dator Dorleta Kortazar ipuin kontalaria, eta itzaki hartuta, ez dakizen metafora sortzen duzu 3 parrafoko sarrera bat Dorletarentzat, eta Dorleta txalo egiten dago bigarren parrafotik, hori bada, ez? Ezakit. Leire, hori bada, ez da? Nik esango nuke bai, ez, gure helburua badalapenda etorkizunean euskara hitz egingo dugula eta euskara presente egongo dela bermatzea, eta horretarako ezin dugu bidetik inorrutzi. Orduan, eta ez dugu bidetik inorrutzi nahi. Orduan, idaztea, letrak izatea, kontzeptuak sortzea, hitz sortzea, etorkizuna irudikatu izatea ezinbestekoa da. Anistasuna, ingurune digitalean, bertatik bertara, kilometro zero, egotea, harreman digitalak, gizaragizko harreman horiek gertatzea, bizitza, esazken finean, bere biziko garrantzia dauka. Eta konexio improbable horiek eta relato horiek egiteko gaitasuna denok daukagu. Goizean esnatzen garenetik, eguerdira arte egingo dugun pentsatzen hasten garen horretan. Etorkizuna irudikatzea izan da ancestralkin egin dugun gauza bat. Eta hori letren bitartez, hitzen bitartez islatzen den gauza da. Orduan, nor da idazle eta norrez, nor dauka sortzeko gaitasuna eta nork ez dauka, guztiok daukagu. Kontua da, erraminta egokiak erabiltzen ari zaren, zuk daukasun behar horretarako, edo ez. Eta mundu guztiak ez du sormen disiplina guztiekin edo modu guztiekin konektatzen, ez? Baina, erraztasuna pur bat eman da, edo beste bide batzuk erabilita, agian, jende gehiago hartzeko kapazakara, edo engantzatzeko. Orduan, gure entzulei gonbitea luzatu nahi diegu literatura ez sortzaia laborategien parte hartzeko, baina galdera da ez dakidan,
oraindik izena emateko aukera dagoen, kontuan hartuta, gaur dela maiatzak 14 eta gaur izango dela arratsaldean. Bai? Gogoa baldin badaukate, ongietorriak, noski baiet. Bueno, maiatzak 14, alegia gaur, 6-eratik 8 Errenteriako badalaben, literatur ez sortzaile laborategia. Niri hau ikaragarri edarra iruditzen zaite. Bueno, Zita gehiago ditugu, larun batean ere beste badaukagu. Horren berri baduzue? Bai, usadio zaharrak, tarotak, naturak eta ludikotasunak zer diote etorkizunaz. Hau da, hemen ohiturak, errituak, ohitura ancestralak eta modernoak, kontatu pixkat gehiago honen inguruan, ze ja izenburuak harrapatu gaitu zalantzari gabe. Ze ondo, behitu kontua da, etorkizuneko 0 bate artefaktuaren baitan, badalapen lan hildoetako bat transversala da etorkizunak irudikatzea, ez? Eta horrek zeharkatzen du, euskaraz hitz egiteko metodologia berriak probatu alizatea, anistasuna lantzeko modu berriak probatzea, disiplina digitalidadea bai, hezkuntza, disiplina ani zeharkatzen ditu, ez etorkizun hori irudikatzeko nahiak. Eta egiten ditugun hainbat gauzen artean, etorkizunekuren inguruan lanean ari gara dela eszenario berriak sortzea, euskararen eszenario berriak sortzea. Etorkizuneku erakusketak 3 sormen artefaktu sortzen dute, etorkizuneku bekatik eratorritako 3 sormen artefaktu, 3 artistekin, Iraiz Mateo, Nora Goialde eta Naiara de la Puente, eta bakoitzak dauka helduleku desberdina, ez? Eta horren baitan sortu genuen programa publikoa. Lehenengo jardunaldia egin genuen zientzia fikzioaren bueltan, zientzia fikzioa balioan jarriz etorkizunak irudikatzeko, ez? Eta izan genuen literatur munduko jendea, sortzaileak, akademiako jendea, eta ideia politak atera ziren bertan garrantzitsuak, utopien inguruan, eta bar. Hau izango litzateke, tailerrak egin ditugu, baita ere bisita gidatuak, eta hau izango litzateke hurrengo jardunaldi esperimental bat, edo laborategi bat. Ordan, gure ideia esan, Euskal Herrian, betidanik, historikoki, naturari lotuta eta etorkizuna irudikatzeko gaitasuna izan dugula eta beharra. Hainbat kulturek izan duten gisa berean, Txoriek kantatzen baldin badut, ez dakit seguraldia izango da, ez dakit zelakoa. Edo usta honak izateko erritualak dira hau. Edo gure etxean adibidez ogi koskorra hartzen zan, gabon zarretan, eta jartzen zan armairu baten gainean, eta ogi horrek urtso osoan aguantatzen baldin bazuen, esan nahi zuen etxean goserik pasako ez genuela, ez? Badaude horrelako ritualak, euskal identidadearekin lotuta, euskal usadioekin lotuta, garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigunak ekartzea, batez ere, desmitifikatzeko, etorkizuna irudikatzeko behar hori, askotan badalapen eta spekulazioa hitz egin izan dugu, eta jendeari arraroa egiten zaio, eta, hau ez da zer berria, etorkizuna irudikatu nahi izatea. Ordan, iraganean, Euskal Herrian horrela egiten genuen, euskal usadioi dagokionez, naturari dagokionez. Gaur egun oso bogan dago berriz ere bizida tarotaren eta horrelako metodologia zientifikoen loraldi bat, Kezi karta astralak, kezi astroak, horrelako kontuekin. Baina tresna horrek, tarotak, kolektiboa sortzeko gaitasunare badauka. Eta garai zaharretan eta erabiltzen zan, batez ere emakumeen arteko tresna gisa kolektiboa sortzeko eta beraien artean hitz egiteko normalean hitz egiten ez zuten gauzetaz. Orduan, feminismotik ere edaten duen tresna bat bada, ahaztu gabe badala pertsona baten bizitzarako bide bat, arkanodanak dira, hainbat etapetatik pasatzen dana, Orduan, hori ere beteta izango genuke. Eta horrekin egingo duguna izango da ludikotasunera eraman. Hau da, tarota, edo euskal taroka, erabili etorkizuneko narratiba horiek sortzeko, euskal narratiba horiek sortzeko. Hau da, tarota ez erabili soilik izaera prediktiboa batekin, edo ustezko izaera prediktibo zientifiko batekin, baizik eta erabili berriz ere sorkuntzarako eta imaginazio irudimen kapazidade hori elikatzeko. Aritu naiz... Ibiliko gara larun bat goizean. Aritu naiz egitaragua ikusten eta hainbat gai agertzen dira eta amaieran usadioetatik etorkizunera predikzioak sortzeko tartea dagoela hori bai aipatu duzu. Gerora, sormen predikzioak esan duzu ez, era prediktuan edo sormenetik egiteko asmoa duzuela, gerora zerbait egingo duzue hemen sortzen denerakin?
Hartzen ari gara tailer guztietan eta ekintza guztietan egiten ari garena, guztiak eman du poso bat, ez? Ditugu errelatoak, ditugu figurak, eta, predikzio horiek ere hartuko ditugu, sormenetik loratutakoak, eta ez dakigu nora eramango gaituan. Ez dakit predikzioak txikitik egingo ditugun, edo ondira joko dugun, ez dakit. Baina, hau danon artean sortutako gauza bat izango da. Eta kainaren 14ean ere Iraitz Mateok egin du kapsulak izeneko proiektua, artefaktua. Eta bere gogoa da etorkizunera begira gaur-gaurkoz zerbait enkapsulatzea. Orduan, programa publikoaren barruan sortzen ari diren ekintza guzti hauetan, printzipioz poso utziko dute guztiek eta utzi behar digute etorkizuneko errelato desberdinak eta resonantzia batzuk. Zegero, 21ean ere, maiatzaren 21ean, egingo dugu Scavengers Train Europar lehenengo emanaldia euskaraz, hau da zientzia fikziozko serie bat oraindik ere estrenatu ez den hemen Europan, eta sortzailea Euskal Herrikoa da. Irudiak egin dituena, eta imaginario dana, iruditeri dana sortu duena. Akuariumean egingo dugu pasea datorren maiatzaren 21ean, asteazkenean, egongo gara Jon Juarezekin dala esandakoa, ilustratzailea eta Katixa Agirre idazlearekin. Eta itengo dugu zientzia fikzioaz eta baina Kutxa Fundazioarekin elkarlanean egindako ekintza izango denez, duren klik egitasmoaren barruan, azkenengo satian, azkenengo orduan, etorkizuneko iruditeriaren glosarioa egingo dugu. Hitz berriak sortuko ditugu izendegiak sortzeko, mundu berri horren izendegiak sortzeko. Jon Juarezek Scavengers Train aitzakiarekin egin digu mapa bat, eta mapa horretan sortu ditu, beste planeta batera joan beharko bagenu, gure ohiturekin eta guk, daukagu bizitzeko moduarekin eta daukagun naturarekin eta nolakoa izan ziteken, hori bere irudimenetik atera da. Ordan guk egun horretan egingo duguna, izango da, euskarazko hitz zaharrak hartu eta hoiai esan nahi berriak eman, eta euskarazko erro, txizki, eta hitzak sortzeko formulak erabilita, etorkizuneko izendegi hori sortu. Orduan printzipioz izango ditugu figura desberdinak, hitz desberdinak, predikzioak, narrazio literario sortzaileak, hortan ari gara. Ez da erronka makala eleire? Ez, baina naiz eta ez izan lantegi erraza, esango dugu, ez dela irudimenetik kanpo dagoen zerbait, baizik eta kolektiboan jartzen zarenean, espazio bat ematen dizutenean, tresna jakin batzuk dituzunean, gogoa besterik ez duzu behar. Gauzak egiteko. Zalantzari gabe. Jarri behar duzu. Guk gogoa badugu, horrelako proiektu gehiago ezagutzeko, eta adi-adi jarraituko dugu laborategian egiten duzuen oro, eta entzulek, informazio gehiago nahi balin badute, dalab.eus webunean topatuko duzue dena. Leire, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, ondo pasa ekintza hauetan, maiatza loratu da, eta zuenean bereziki gainera, beraz, animo asko lanarekin, eta ondo pasa, eta etorkizuna ederra izan da dia. Espero baiet, eta nahi duenak badalapenateak beti irekita daude, proposamen berriak jasotzeko eta esperimentatzeko elkarrekin. Beraz, gonbidapena beba jormai gainean. Eskerrik asko, zuei. Eskerrik asko, Leire. I'm always one. Past the gate, desert keeps forming. Underneath the black moon,
14 minutu eguerdiko 11 izateko eta guk hemen bigarren kafean aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko aste honetan guztian gurekin, bienatik, 17 urterekin eta bere etorkizuna ezagutzeko praktikaldian daukagun, zer? Ez dizut kontatu, nere amak zer esan didan? Bueno, segundu bat, Alaia Bika Santos, egunon. Egunon. Hobeto esan dut Bika? Bai. Naiz. Ez esan dizu zuramak? Ara, lankide berri bat duzue? Tanik, praktikaldi labur bat egiten ari da, Bienatik dator. Biana Navarra! Ez dakit, Alaiak Biana ere ezagutuko duen. Naparroan badago herri bat, Biana izena duena. Ezekien. Eta, claro, nere amaren garunean askoz logika handiagoa zuen, zu Bianako izateak, ze entzun zintuen euskeraz hitz egiten hemen, orduan, Biena eta euskeraz, Biana ez, Biana Nafarroa. Hori xa. Kontatu nahi nizuen, grazia egin zidalako. Inoiz ez dizugu esan, gure kroketa zaletasuna elikatzen duen emakumea Lourdes dela. Tolosako egoki tabernako Lourdes. Munduko kroketa honenak egiten ez baditu, top iruan egongo da. Eta lehengoan Alaia antzegoen, eta ez da zer eskatu zenuen Alaia zen, zer zara, iparraldekoa galdetu zizun. Hori ere askotan esango zizuen, ez da? Euskera hitz egin eta hola pixka eta euskera ezberdina, eta erre alemaniar hori, eta ez da egit jendeak segituan, nongoa zer, iparraldekoa, hori askotan. Bai. Askotan, eta askotan esaten dutenian horregetakoa naizela, jendia geritzen da horrela. Ez, hori ez dizut sinisten, teni, bai, egia da. Ze gauzak, Tira, Alaia, reportajea prestatu duzu gaurko, eta reportaje horrek gainera, hildo politikoa dauka. Den esango dizu egun zuleok, Alaia Bika Santosek buruan duen, hau kontatu ezakegu, Alaia? Edo zure intimitatea da, ze ikasi nahi duzun etorkizunean? Ez, kontatu. Kontatu ezaket? Bale, ados. Alaiak, kazetaritza egin nahi du eta zientzia politikoak ere ikasi nahi ditu. Alegia, bi ikasketak batera, olako lizentziatura bikoitz, gradu bikoitz batean gaur egun. Eta ikusten duzen bezala kazetaritza egiten duenean politikara jotzeko joera ere horragerian dago, beraz, ari da, nolabait esateko behar duen bide hori jorratzen. Eta, Alaia, eskuin muturren inguruan hitz egin nahi guzu, epatu dut leno ere, nolabait Europan kokatu, baina batez ere Bienaren kasu hortan murgilduta, abiatuko gara, nolabait eskuin muturren azken urteetako joeratik, ze uste dut Europa guztian, Austrian bakarrik ez, gertatzen ari den gorakada bat dela, ez? Bai, batez ere Europa mailan, adibidez Alemanian, Espainian, Hungrian, Frantzian, Italian, Eslovakian, Holandan, Suizan, Grezian, Danimarkan, Polonian edo Txekiar Errepublikan leku asko. Europa osoan. Bai, entzun duzute. Bai. Nondik hartzen dute indar hori? Adibidez, hartzen dute sare sozialetan bideoak berez dira gogoto mezuak, gezurak eta berez seriotasunik gabeko informazioak hartzen dituzte eta jendia begiratzen dituzte bideo horiek eta problema da jende askok sinisten dutelak eta adibidez oso ez garantzitsua, baina arriskutsua da, jende gaztientzako eske horiek oraindikan ezakite ondo aukeratzen zer den egia eta zer ez. Orduan ikusten dute bideo horiek eta bideoak asko daude, orduan ikusten dute eta momentuan sinisten dute. Borroka espazio hori ez da dagoeneko lehengo ez dakit gare baten foroak ziren hori, gerora Facebook bezalako plataforma igual tradizionalagoak izan zitezkenak, gaur egun Snapchaten, Instagramen, TikToken mezu horiek ari dira heltzen eta esango nuke gizartearen zati handi batentzat Instagrama kasua zen beste, baino Snapchat, TikTok, pixkat jokoz kanpoko sare sozialak direla, beraz, jende askok ez daki hor zer ari den gertatzen ere. Zuk TikToka baduzu adibidez, Alaia? Nik bakarrik Snapchat eta Instagram daukat. Baina
bai, egia da ere bai, sare sozialak badakite zer bideoak gustatzen zaizkizun. Orduan aukeratzen dute bideoak usten dutela ikusiko dituzula geroz eta gehiago denbora pasatzeko bertan, ez? Bai, orduan ez badituzu ikusten eta kentzen badituzu momentuan, ja ez dira azaltzen. Nolabait algoritmo hori elikatu egin behar da, edo ezi egin behar da. Zuk erabakitzen duzu, gorroton mezuak nolabait edatzen dituen bideo bat ikusten jarraitzen baduzu, naiz eta kritikotasunetik, sare sozial horrek gero eta horrelako mezu gehiago emango dizkizu, uste duelako gustoko dituzula. Bai, hori bereza manipulazioa, bai, ezin dut diferente esan, berez hori da. Austria ez da salbuespena, Austrian eskuin muturrak nolabait garaipena eta gorakada hori egin zuen nazio mailan aspaldi, iraganean behintzat, Bienan kasua pixkat bereziagoa da, hiriburuak resistentzia egiten du, baina nolakoa izan da horre saltxaze badakit gorakada behintzat egon dela, ez, Alaia? Ba bai, gainela gutxi irabazi zuten bai Austrian, esaten da, bai, irabazi zuten Austrian eta Bienan bigarrenak gelditu ziren. Eta sozialdemokratak irabazi zuten Bienan, ja urte asko beti irabazten dute, eta ere bai asko lortu dute Bienan, adibidez alokairua soziala bai lortu zuten, eta oso ezaguna da Biena horrentzako, eta ere bai adibidez makiniak jai dute kaletan, posible zula ura libre hartu, batez ere udaran oso ondo da hori. Bai, ze bestela hiriburu batean ura erostea oso garestia da, gainera. Bai. Zenbat balio du urbotila txiki batek Bienako zentroan, taberna batean? Bat, edo, agian orain bi edo gehiago. Bai. Beraz, sozialdemokratek irabazi zuten koalizio baten ondorioz eta pixka bat indarrak batuta eskuin muturrari alako freno egiteko, alegia. Ez garai batean erres irabazten zutena, orain nekez irabazi dute, esan dezakegu. Badagola hor eskuin muturraren mehatxu hori edo, ez? Bai. Eta, bai, berez Austrian, esan dut ja, irabazi zuten eskuin muturrak, baina besteak ez zuten nahi berekin koalizioa bat egin, orduan ezin zuten gobernuan sartu, ez? Bai. Orduan, bai, besteak ezkerrak egin dute koalizio bat, eta berez Austrian jendia esaten zuen berez beraiek irabazi zutela, eta txorakeri bat dela, koalizioan gatik ezin dutela bai, gobernuan sartu, baina horrela zen. But all I can see Giro eskuin muturrak indarratzen duen giro guztietan bezala Austriak ere badu, migrazioaren gatazka edo eztabaida hori mahai gainean, eta hor dago askotan, ez? Eskuin muturraren mezuen oinarria, nolabait gorrotu diskurso horiek badutelako publiko konkretu bat, eta publiko hori da disidentea edo da migrantea, ez? Bai, eta adibidez Bienan, batez ere Bienan, baina Austrian generalian daude pisu asko daudela libre. Ezakit zenbat miaka pisuak dauden libre, eta orduan eskuin muturrak esaten dute ez dela
lekua Austrian, baina hori ikusten da pisuak ezakitzen bat, dauden libre, eta esaten duzu, hori ez da egia. Orduan ikusten da, pixkat internetez sartzen zara pixkat ikusteko, ikusten duzu nola eta zer den egia. Orduan, baina jende asko hori ez du egiten, eta sinisten dute, esaten dutelako hori, eta orduan esaten dute, hori egia da, egia izan behar du. Austriak bizi duen beste arazoetako bat nolabait korrupzioa da, eroskeria edo asko gertatzen da, naiz eta gure ikuspegitik badirudienez, oso herrialde europearra, oso herrialde demokratiko modernoa, ez? Baina, Espainiar estatuan bereziki, Frantzian ere neurri batean, bizi den korrupzio hori ere, Austrian badago, arazo hori ere badago bertan. Bai, hori asko, baina benetan asko gertatzen da Austrian, eta beste lurraldeak ezakite hori gertatzen dela Austrian, baina bai, asko gertatzen da, eta batez ere politikan gertatzen da hori, eske jendia esaten du, nik emango dizut ezakit gauza hori, eta orduan zuk idazten duzu nahi duten guztia, adibidez egunkariak. Orduan egunkarietan asko gezurra da. Austrian. Orduan jende batzuk badakite hori, orduan ez dute irakurtzen egunkariak Austrian. Baina, bai, berez hori da. Minutu gutxi ditugu erdiko 11 izateko eta informazioaren bila joateko, baina azken gai bat ere jorratu nahi dugu Alaia Vikarekin, eta da, pixkat, saiatzea azaltzen zergatik Biena, zergatik hiriburua den erresistentziaren hori, ez? Nolabait oasi txiki bat Austria barruan, non oraindik eskuin muturrak ez duen gobernatzen, pentsatzen dut, aniztasunak, hiriburan aniztasunak ere bermatzen duela hori edo, ez dakit. Bai, Biena gorria esan nahi dut, sozialdemokratak, dira gorriak, bihurtu zen bigarren gerra mundialan amaieran. Bai, hori zen 1945 eta bai, orduan oso indartsuak bihurtu dira, eta adibidez ere urte denak zait ateratzen, berdin da. Bienako Pride Parade egiten da. Arrotasunaren desfilea edo festa. Bai. Eta jende askok beti etortzen da hori ikusteko, eske beti oso berezia da. Eta bai, Biena guztitik martxa bat da, berez, musikakin eta bai. 86. urtetik egiten da Bienako Pridea, beraz oso, nolabait aspalditik egiten den zerbait da, eta ez da inoikoa izan. Gaur egun azkeneko hamarkadan eta arrotasunaren izan desfile festak eta nahikoikoak dira, baina 86. urteaz, 30 urte atzera egitea da. Beraz, izan zen pixkate nolabait aurrekari edo behintzate lehenengo mugimendu horietakoa, ez? Bai, eta adibidez, orain urte batzuk egiten dute eskuin muturrak beti kontrako manifestazio bat, eta geroz eta jende gehiago juten da beste manifestaziotara, eta bai, hori oso tristea iruditzen zait, eske beti ezakit, ez dut zentzurik ikusten horrengan. Orduan, eta bai, adibidez 2023an gazte batzuk planeatu zuten bai, atake bat martxa horrentzako, eta polizia lortu zuen atxilotzeko, bai. Eta bai, baina orain ere bai lehen urtean eta urte honetan
geroz eta polizia gehiago etorri behar da. Bai. Eraz giroa gero eta nahasiagoa dela esango genuke, ezta? Bai. Goizeko 11 minutu bat ditugu, Alaia Vika Santosekin aritu garazken minutuetan, eskerrik asko Alaia, eta aurrera egin behar dugu gaurko saio honetan, azken ordukoaren bila salto egiteko, Itxaso Leon lankidea Bilboko estudioetan prest daukagu eta Itxaso egunon. Kaixo, egunon. Kontu dugu Arabako Maia Maeztu udalerrian diversi bat Eusko Jaurlaritza hartzen lanbidea parkearen proiektuaren aurreko administrazio baimenak eman duela Garragorriko eolikoak lortu du baimen hori. Euskal Herriko alternatiben adierazpen asten honetan argitako baimena jasminez Iberdrola energiaren neuratuaren bidez parte hartzen duen sozietateak zaiko administrazio baimena eskatu beharko du Eusko Jaurlaritzak eta berari zen bereko parke eolikoa instalatzeko aldez aurreko administrazio baimena ukatu eta egun gutxira argitaratu da baimen hori. Proiektu horrek orubeak ez bezala ingurumen inpaktuaren adierazpen kaltegarria jaso zuen batera ezina baitzen inguruko biodibertsitatearen kontserbazioarekin. Aste honetan bertan, Lakuak aldez aurreko administrazio baimena eman dio Larragorri parke eolikoari. Laudio, Amurrio eta Orozkoko udalerrietan proiektatu da eta martxan jartzeko epea 2 urtekoa izango da. Proiektua egokitu egin beharko da ingurumen administrazioaren zuzendaritzak ezarritako baldintza eta neurri babesleetara inguruan abia egiten duten hegaztiak babesteko. Beste kontu bat, bitxikeria bat, David Miranda 46 urteko iruindarrak harrapatu du gaur goizean Bidasoako lehen bizikoa 7 eta 40an. Villanuevan arrantzatutako arrainak 5,2 kilo ditu, 79 zentimetro neurtzen du eta 16 zentimetroko zabalera dauka. Donostiako Rekondo jatetxeak erosiko du alea. Trafikoari begira ere jarriko gara, baina aurretik aipatu behar dugu 2 pertsona larri zauritu direla bart, Nafarroa 121C errepidean kaskanten 4 ibilgailuk talka eginda. Zaurituak auto baten gidaria eta 33 urteko emakume bat dira. Biek politraumatismoak dituzte eta Tuterako Sofia Erregina ospitalera eraman behar izan dituzte. Eta oraintxe errepidetara begira jarriz gero ikus dezakegu kamioi eta kotxe baten arteko istripua izan dela Abat errepidean Arminonen eta Madrilgo noranzkoan, AP bateko sarbidea itxita dago hortaz eta kontuz autopilaketak sortzen ari baitira inguru horretan. Horrek orain arte aktualitateak eman duena. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan, informazio gehiago izango du hementxe naiz irratian. Gurain aurrera goaz Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratagonaren kantu proposamenak entzun, eta bien bitartean Jokin Pinatxorekin, Janus Lesterrekin, soinu frogak egiteko laizter izango arazuekin. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Astero bezala, badakizue hemen elkartzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Ezpalak taldea izango da. Zergatik, igandean herri urratsen izan nintzen eta izugarri gustatzen zaidan taldea da Ezpalak, laguna handiak ditut, baina beraien zuzenekoa esango nuke Euskal Herrian egurra ematen duen edozein taldetaz ari bali magara. Ez dakit onena den, baina puntakoa dela badakit, eta izugarri gozatu nuen beste behin Ezpalak taldearen zuzenekoa. Energia izugarria duen taldea iruditzen zait, abesti borobilak, bortitzak bezain gozagarriak esango nuke, eta beraien azken diskoa barkatu, Gatza benetan maixulan izugarria iruditzen zait, eta Gatza kantuz beteta dago, baina nire gustukoena la deitzen dena da. Zergatik? Izugarrizko estribillo itxaskorra duelako. Aste honetako gomendioak egur pixkatekin hasiko ditugu beraz. Hemen duzue Ezpalak eta la kantu puska. Ez naiz hainik idatzen, zein da bilgu astintzen, inertziaz bezala zil naiz juten. Gaur ez nago, pentsatzeko.
zure ondoan, azken dantzaraino. Ez da errez aurkitzen, zer motibatzen gaituen, bada espada sigea berotzen. Azkarrago, berdin dio. Gaur hasita, bihar gaueraino, la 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 la, la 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 la. Hankak moitzeko, ez dut behar gehiago, la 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 la. Zurekin banago. Lehen ez dizut esan ezer, faltan botatzen nituen, bukaera ikabeko txapa hauek. Aldeiteko, presaik ez dao. Bat batean, jarri nahi nostalgiko, la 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 la, la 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 la. Hankak moitzeko, ez dut behar gehiago, la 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 la. Zurekin banago. Ez da itzaila berez, ez dugu behar deusez. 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 Zurekin banago. La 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 la, la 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 la. Hankak moitzeko, ez dut behar gehiago. La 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 la, zurekin banago. Hortzen dugu Espalak talde puskaren la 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 singela. Benetan ederra. Zuzenekoetan ikusteko aukera baduzue ez galdu. Talde hau. Aurrera goaz pixkate lasaiago oraingoan. Izugarri gustatzen zaidan artista bat gomendatu nahi dizuet. Sensenra da bere izena, Galiziakoa da. Eta esango nuke, bueno, estatu mailan nahiko ezaguna den arren, badela lehen lerro edo mainstreamaren barruan halako, ez dakit, altxor ezkutu bat ez dute esango, baina halako zerbait bai behintzat. Izugarri gustatzen zait, musika urbanotik gertu dago Sensenraren proposamena, baina askotan egiten ditu halako perla bereziak, eta esango nuke musika urbanoan ohikoa den sensibilidadea baina handiagoa duela Senserrak. Zergatik diot hau, bueno, letrak egiteko orduan, musika sortzerako orduan ere badu bere musikak alako artisautza puntu bat, eta benetan musika urbanoaren baitan ezagutzen dituan edo entzun ditzakegun artista askorengandik ezberdintzen dela esango nuke. Batez ere aipatu dudan sentsibilidade berezi horrengatik. Azkeneko lana okerez banago lan hirukoitza izaten ari dira, oraindik ez du hirugarren zati hori kaleratu, baina benetan artista emankorra da Sensenra, eta izugarri gustatu zait kaleratu duen azkeneko abestia. Padiante izena du, eta gainera bere herri mina ez dakit, baina bai, jaiote herriari eskaini dion kantu bat dela esango nuke, gallegoz kantaturiko kantu hau, normalean gaztelaniaz kantatzen du, baina berezia da kantu hau, eta eraman hau ni ere toki gozo batera. Beraz, hementxe duzue, Sensenra handiaren Padiante abestia. Xa estou aquí, vim polo vento, xa mirei tras do ceo, eu aquí son feliz. Sinto todo no peito, igual que cando era un neno.
camino longo e bravo, así como hicieron otros antes de mí. Morría por sentirte un regazo, miña terra que amo. Se nos rouban todo ahogado río, pois iremos xuntos chorar, que dentro guardamos bastante. Se nos pintan o verde de negro, imos a rascar coas mans. Xa fixémolo antes, que nosa historia está grabada en ferro, non se pode arrincar. Vai fundir no sangue, é que ponen pedras no camiño, mais aquí non imos parar de levar toda a vida para adiante. Mira que eu vim solos fugir, pero ningún tan fermoso como cae por aquí. Siento todo no peito, igual que cuando era un neno. Un camino longo e bravo, así como fixeron outros antes de mí. Morría por sentirte un regazo, miña terra que amo. Se nos rouba todo ahogado río, pois iremos xuntos chorar, que dentro guardamos bastante. Se nos pintan o verde de negro, imos a rascar coas mans. Xa fixémolo antes, que nosa historia está grabada en ferro, non se pode arrincar. Vai fundido no sangue, que ponen pedras no camiño, mais aquí non imos parar, que levar toda a vida para Hortxe entzun dugu Sensenraren Padiante azken singela. Datorren gomendioa Sean Carey edo S. Carey deituriko artista bat da, eta bere Rose Petals kantua ekarri nahi izan dizuet. Sean Carey izugarri maite dudan Bon Iver proiektuaren partaide gisa ezagutu nuenik, baina proiektu horretako partaideen gehiengoak bezala, Sean Careyk ere bere bakarkako ibilbidea du. Gainera, bakarkako ibilbide oso emankorra, esango nuke, disko asko kaleratu ditu, eta gaurkoan 2018an kaleratu zuen diskoko kantu puskau ekarrena izan dizuet. Bere estiloa nolakoa den? Bon Iver ezagutzen duenak akaso antzekotasunak nabarituko ditu, baina benetan nik musika, ez dakit, paisaia musika deitzen diot musika estiloni, izan ere izugarrizko sensibilidadea erakusten dute instrumentu guztien trataeran. Batzuk esango dute, ez dakit, oinarri akustikoa duela, besteak folkagoa, besteak poperoagoa, baina niretzako benetan paisaia musika bezala definitzea gustatzen zaitzen. Ez dakit, entzuten ditudan melodiak, entzuten dudan egiteko modu hori, naturari begira bezala sentitzen dut, edo bertan senti arazten hau, beti ere goxotasunetik eta barneko zu epel horretatik ariko balira bezala. Beraz, hauxe da nire 3. gomendioa, esan bezala, Sean Carey edo S. Carey bakarlariaren Rose Petals. I woke up and swallowing. I run from it every day. I started making sense of it. At least that's what I say. I
to where you started. Our backs against the wall, and you tracing your steps like you said you wouldn't do. In the rose petals, hanging from the pedestal, hanging on where you should go. Rose petals, hanging from the pedestal, hanging on where they should go. Hortxe entzun dugu Sean Kerryren Rose Petals abesti puska. Aste honetako azken gomendioa Linda Ronstaden Long Long Time kantua izango da. Eta benetan kuriosoa da nola iritsi naizen kantu honetara. Ez naiz ni oso bideojoko zalea, baina aitortu behar dizuet duela, ez dakit 7 bat hilabete lagun batek gomendatuta The Last of Us izeneko jokoan aritu nintzen, The Last of Us bat eta The Last of Us bi jokoan, eta aste terdin pasan dituen bi jokoak, eta bueno, naiz hemen bideojoko ez hitz egiten hasiko, baina kuriosoa zen bideojoko horren barruan musikak presentzia handia zuela protagonistaren baitan. Eta, kasualidadez, bideojoko hori HBO plataformak telesail bilakatu du, eta gainera sona handia izan duen telesaila izan da. Orduan nik, bideojokoan aritu nintzelako ikusi behar izan dut. Telesail hori, bueno, ez dut ikusi behar izan, ikusi nahi izan dut. Benetan, adaptazio ederra da, baina bideojokoak gehiago maite dut nik. Baina, zer aurkitu dut telesail berri honetan? Besteak beste musikak presentzia handia duela. Eta, entzuten diren, edo protagonistek momentu batean edo bestean kantatzen dituzten kantuen artean, Linda Ronstaden Long Long Time abestia deskubritu dut. Arakatu dut pixkat ere bai, honen inguruan, eta bere garaian izugarrizko hita izan omen zen, baina nik tamalez ez duen ezagutzen. Eskerrak lagun batek gomendatutako bideojoko baten bitartez denbora pasa, eta gero telesail bat ikusi, eta halako abesti puska bat deskubritzeko aukera izan dudan. Beraz, ea gustatzen zaizuen zuei ere, Long Long Time dau, Linda Ronstaden kantua. Guk hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, segi ondo, eta aio! Love will abide, take things in stride. Sounds like good advice, but there's no one at my side, and time washes clean love's wounds unseen. That's what someone told me, but I don't know what it means, 'cause I've done everything I know to try and make you mine. And I think I'm gonna love you for a long,
long caught in my fears, thinking back the tears. I can't say you hurt me when you never let me near, and I never drew one response from you. All the while you fell all over girls you never knew, 'cause I've done everything I know to try and make you mine, and I think it's gonna hurt me for a long, long time. Wait for the day you'll go away, knowing that you warned me of the price I have to pay, and life's full of loss. Who knows the cause? Living in the memory of a love that never was, 'cause I've done everything I know to try and change your mind, and I think I'm gonna miss you for a long, long time, 'cause I've done everything I know to try and make you mine. I think I'm gonna love you for a long, long time. Keep calm and bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. I've said a thing or two. I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson, Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70ean Emerson, Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen.
tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egin zuen 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zein da modua begirada bat pizteko argazkietan. Zaila da batzuetan lore batek falta duena zer den jakitea. Ura edo argia. Askotan bietatik ematen diogu, argia eta ura. Baina batzuetan zaila izaten da asmatzea. Zaila delako astean behin begiratzen duzun ezer zaintzea. Eta lore mota asko daudelako. Edozer ez delako loratzen, eta edonor ere ez. Zerbait gehiago behar da. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu, denak ezin. Denbora behar da, lore bat atera dadin. Ura, argia eta denbora. Eta batzuetan hori ere ez da nahikoa. Zerbait gehiago behar da. Minutuak, kantu hon bat, edo arnas hartzeko tarte bat. Arnas hartzen jakin, agian, bagaudelago gu ere arnas hartu ezinik. Lorerik gabe, etxe barruan baina urrun. Azten ez da bilen, sostrai bati begira. Errepida biluziaetan aurrera goaz nahi gabe. Atzeko leiotik kantuz, Ea, entzuleok gaur gurean Janus Lester dugu. Egunoen, Jokin? Egunon. Zer moduz? Ongitazuek? Ondo? Alkandora ederra ekarri du Jokin. Arriskatua pixkat, Bai, baino ez oso polita da. Ez que, claro, eguraldi hona eta niretzat Jokin, eta uste dut hemen komentatu dugula noizbait, da txaketen erregea. Txaketa berezien erregea, eta gaur pentsatu du, gaur herriko durrela txaketa berezien bat, baina, claro, eske eguraldi hona dago. Claro, eske eta txaketekin eguraldi hona izerdia ez daiten bidai lagun egokiena ez dara. Gutxengo elkarrizketa bat erako, así que... Ni oso fan alkandora horrekin. Bai. Baizu justo etxetik atera, baino lehen hartu duala alkandora, aitak begiratu nauta esan dit. Jokin, alkandora hori... Igual pixkat sin más, eta mintit kriston ilusioa onatorri, eta justo kontrakoa esatea. Bai. Zure itari, orduan, hemendik. Pinatxo jauna... Gustatu zaigu. Gustatu zaigu asko. Ondo. Bai. Gauzak diren bezala. Koloretako etxea atzeko leiotik galdu. Jokin, azaroan kaleratu zenuen Lore, ez da denbora asko pasa, baina esan daiteke ja, dagoeneko, diska entzuteko tartea izan dela jendeak, eta baita zuzenekoan aritzeko ere. Zer moduzko izan da lehenengo trote hau? Egia esan nahiko ona. Zizuet gezurrik esango oso urduri nengon, diska atera aurretik, badelako, batetik lehenengo diskoaren nahiko ezberdina, eta bestetik ere, lehenengo diska bat ateratzen duzulako inongo, zakin nola esan, ideiarik gabe zer gertatuko den, eta bigarrena nahi gabe bauzurrelako presio puntutxo bat, ez? Eta nahiko urduri bile nintzen, ez sortzerako garaian, baizik eta gero, ez? Ja, publiko inbarnun garaian, eta egia esan, jendeak hartu du nahiko ondo, diska kontzertuak jondia oso ondo, oso pozik, ze espero baino askoz jende gehiago etorri da, zizurik esango, orduan ezin dut askoz gehiago eskatu. Ze pututa zaude orain? Orain hau pixkat lasaiago, egia esan, ze... diskaren argitalpenak koinzituzian ere bizitzako hainbat lan eta estres mailarekin batera,
Eta guain pasa ditugu 2 hilabete joa be, uste nuen, gaizki etorriko zitzaizkiala, baina egia esan oxigena etorri zait nahiko ondo, ze orain udatik aurrera asko joko dugu, eta uste dut, guain nagoela pixkat, burua askoz oxigenatuagoa, eta askoz hobeto. Lori izena jarritzen diten diskoari, Durangoko azokan aritu ginen diskoa kaleratu berri xamar zegoen hartan, orduan txe. Dagoeneko orkestuta, jendearen feedbacka jasota zuzenean orkestuta, Lori izaten jarraitzen du edo beste kolore batzuk edo beste lore batzuk loratu zaizkio. Aldatu da pixka bat lana nolabait elkarabanatu duzun horretan? Aldatu da. Nik, lore komposatzen ari nintzela edo sentsazioa nulako, nintzela grabatzen, behar bada besti batean egiten dudalako horrelako ginoren bat, baina nahiko disko bakartia. Nintzen pentsatzen ari nintzela idazten eta egia esan, publikoarekin konpartitzean, eta batetik jendea besten ikustean. Baina bestetik gero, publikoarekin esatean, ostras, pila da konektatu duta besti honekin, edo mengo esaldi hau, edo ikuste duzu jaz dela, bakartia baizik eta nireak ziren esaldi horiek bihurtu direnak ero pixka bat jendearenak, eta utzi dut sentitzea, izan dela diska bat nire penak kontatzeko, eta baut geroz eta sentimendu gehiago dela, pixkat talde egiteko balio izan duen diska bat. Zenituen gogoan dut, Durangoko azokan alako beldur batzuk diskoaren harreraren inguruan, lehenengo diskoaren giro batzuk edo kolore batzuk faltan botak ote zituen jendeak. Zuzenekoek pixkat beldurroiek usatu dituztela, ez? Egonkortu zarela zure konbikziotan edo. Bai, ni aipatzen izuen Durango, ni seguru nengon indako lanaz, baina uste dut ere bai, seguru nengola, jendeari galdetzen magenioneaz esperoko zuen Janusen bigarren diska batetik, esperoko zutela behar bat diska dantzagarri bat, diska dap bat ez, eta ez da bereziki horrela. Bai egia da, gero zuzenekotan, azkenean, bestiak ez diela denak guztiz berdin jotzen, eta badagoela beste indar bat beti diskan ez dagoena, orduan, bai egia da, gaina garrantzian dia ematen diogula zuzeneko musikari, eta behar bada besti askok, presentzia edo indar gehi hartzen dutela, eta horrek ere laguntzen duela hain soila ez den diska bat eszenatokian ere horrela interpretatzera. Gaur egun bigarren disko orkestan ari zara, Janus Asterren proiektuaren barruan, baina badira urteak musikan hasi zinenetik. Noiztik konposatzen dituzu kantuak? Urteak, bai, baina zezartzen ari naizen ja, baina nahiko berandu hasi nintzen. Hasi nintzen 19 urterekin edola hasi nintzen abesten. Eta hor abesten ditun Pekiren abestiak, Einauten abestiak, Passengeren abestiak eta hola. Eta gero nire abestiak konposatzen azken trenarekin hasi nintzen, zela gure berako lagun arteko talde bat. Eta hor, 22 urterekin hasiko nintzen tarte hortan konposatzen lehenengo abestiak, oain arte. Eta garai hartan espero zenuen, inoiz horrelako harrera eta horrelako kontzertuetan eta horrelako momentu ederrean egotea musikan? Espero ez, amestu igual egiten da, ez? Amestu bai, ez dizut esango, nik ez dut inoiz amestu, nik beti amestu hori, zere bai, nator, etxeko precedente batzutatik, zeni oso aurra nintzela, juten nintzen kursalere ikustera estitxu eta peti kantatzen, bakizu, eta egoten nintzen publikoan, eta esaten nuen, Norbait despizota balin badago, estitxu pinatxo arreba, eta petxi lengusua. Hori da. Nera, duela posminutu jarri dugun... Kuña, gramofonoaren azen, menik musu bat, estitxuri, klase maten egongo da, baina igual gero entzungo gaitu. Imaginatu ez, nik izango nituen orduan, 10, 12... 14 gehienez, eta ikusten ditun estitxu eta petxi eszenatokian, Igorti Etxeare bai, Joseba Tarrak, Joseba Irazoki eta Joseba Balestenaare bai, eta ikusten netun eta esaten igual noizbait, ez, izan daiteke ni eszenatokian dagona, orduan, bai, banun, ez dakit nahi hori edo desira hori noizbait, ni eszenatokian egoteko. Gero, kontutan hartu gabe zeharrera eukiko luken edola, baina popstar rametxo hori pixkat beti izan dute. Orain, aipatu dituzula izen horiek, duela hilabete eta zeuze gutxi, izan genituen hemen denako lagunak, eta itzen genuen Ondarroan eta Mutriku inguruan gertatzen ari den loraldiaz, duela 2 hilabete Iruñerriko loraldiaz hitz egiten genuen, baina precedente handien hanik uste, bera inguruan gertatzen den horren inguruan hitz egin. Izen batean hitz egin dugun, hor agerian dagoela, berako musikarien liburua, ez ditxu pinatxori lapurtu niona, eta egunen batean itzuli barko dio dana, baina uste hori badela, olako konfirmazio empiriko bat, bera soundari buruz, ez? Liburu hori, bira,
etorri bar izan zuen kanpotik, idazleak ikusteko beran, zertze honez. Zuen Hemingway izan zen, ez? Segia esan, pasada bat da, ez? Zenbat musikari, zenbat teknikari, zenbat, abesle ere bai, ez dela hain erresa sortu diren beran, eta, espero dut sortuko direla, ere bai. Pasau bete bidean, bai? Nik uste honekin, lehenengo kantu eskatuko dizugora, Jokin. Zizango da joko duzu lehena? Bestuko dut, Lore. Bitu normalki ez dela hain erreza izaten, horrelako elkarrizketa edo tarteetan, denbora lasai hartu eta bestiagoa bestea, eta nik uste dut gaur dela momentua, ez? Dudarik gabe. Zoaz gure set akustikora, Jokin. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Janus Lester eta hementxe zuentzat Lore. Nahi duzunen, Jokin. Lore zain zure negarrak lurra ondu dezake iriko txoko guztiak urez bete arte malkoek gainera eroritakoek esan didate Loreak argirik gabe ito daitezke argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean Lara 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 la Lara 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 la Lara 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 la Lara Galeak jandez beteak ezin dira loratu Euria hasi guztiak eramaten baititu Bidea ezin gelditu Sustraiek urputzuetan ezin dute errotu Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean Lara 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 la Lara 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 la Lara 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 la Lara Argitu bitartean egidazu lekua
zure ilusioen artean. Lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude. Hauxe Lore, Jokin Binatxoren Janus Lesterren entrevista akustiko honetan entzun dugun lehena, eta gure entrevista setera bueltan den bezalaxe, jarraituko dugu entrevista honekin, mikrofonoak itxi eta mikrofonak irikitzen ditugun bezain pronto. Iraingarria abesten ez dugun ontzat, Polita dena, bestiu. Bai, horrein konturatu zara ez da? Ez, baina gaur goizean ongera hitz egiten horren inguruan. Egia da, biluzte hau oso derra izan dela ere. Bai. Eskerrik asko. Zueri. Lore inguruko, Lore izeneko diskoa atera zenuen, kantu bezala imaginatzen dut loturarik izango duela. Lore diskoaren inguruko informazioa bilatu eta hurrengo aurkitzen da interneten. Sarritan zaila da asmatzea Lore batek falta duena zer den, ura edo argia. Edo zer ez da loratzen eta edonor ere ez. Aldiz, espero ez ditugun arrakala edo txokoak loratzen dira ustekabean. Ari dira loratzen, txoko horiek? Bueno, saiatzen behintzat, ez? Egia da, pixkat, diskari Lore izena edo kontzeptu oseari pixkat bai Lore izena eta irudia eman geniola. Diskan aipatzen direlako hainbat horrelako lotura, ahultasun, esperantza, eta horrelako hainbat, barne sentimenduen arteko loturak, ez? Eta konturatu nintzen, behar bada ondo egote horren bila, beti botatzen dugula, behar bada ondo egotea espero dugun lekuoitara edo espazioitara, ez? Eta konturatu naiz denborakin, behar bada espazioiek bihurtzen direna esperotzen itun batzuk. Hau da, behar bada gaur hemen, ez? Kriston egun txarra daramat, eta esan dezokozu, igual gaur elkarrizketa bat, eta nahi oso ondo juten da, eta hemen loratzen zara pixkat, ez? Hori estrapolatuz, bizitzako beste hainbat kutsutara pentsatu nun, iruditu zitzaidan, ederra zela eramatea, loratze kontzeptu hori behar bada hain ohikoa ez den lekuetara, ez? Eta horregatik, pixkat erabaki nun, ni lorez jantzea, estenatoki bat ere loratzea, eta aurrera ikusiko dian beste gauza batzuk ere bai loratzea. Aldarrikatuz, behar bada ere bai bilatu behar diala espazioiek, loratu zaitezkena, eta oraindik ere ezakizuna. Azken egunotan, garazi guren dantzariaren argilunak ikuskizuna estrenatzear dagoela, eta aipatzen zuen badagoela hor nola baite, beti distiratxu eta beti argitxu egon behar dugula irudikatzen duen gizarte honetan ez, ilunaren aldarrikapen hori ere ez, edo oreka hori edo bien espazio hori ez. Badago ilunetik loratze honetan, batez ere sorkuntza prozesu horretan Jokin? Guztiz, hori da, oinarria, ia. Eta batez ere abesti hau, ze azkenean, Lore idatzi nuenean abestia, pixkat izan zen, eginez irakurketa bat pixkat nire buruari, baina baita ere inguruan dudan jende askori, ikusiz pixkat gizartea nola da bilen, desorekatzen eta apurtzea arrez, eta horrelako goi begirada batetik, pena horrek, sor zizaken negarrek, ondu zezakeela gizartearen lurra, bertan dauden Lore horiek argia etortzean loratzeko, ez? Pixkatzen pena horrek edo min horrek sortu dezaken negar horrek zeindarra ematen aldion etorkizun batean, Lorei beraien bidea egiteko, ez. Beraz, iluntasunetik sortutako diska bat da, baina beti ere esperantza puntu hortatik, beti ere lehenengo diskan ere bai, azkenean, niretzat badelako musika bera, behintzat nire esperantza edo nire azken lagun hori bezala ez, nonbait argia bilatzeko. Gaztain estudiotara iritsi aurretik kantu hauek taldearekin elkarbanatuko zenituen noski, eta nolakoa izan zen puntu hori ez, ari gara, iluntasunetik esperantzara sortzen, gerora iluntasun hori, oraindik bazegoen, badago kantuetan ez, badago puntu hori, taldean aurkezterakoan, taldea jasotzerakoan, hori nolabait produzitzen asterakoan, nolako izan zen, giroa edo harrera edo? Egia esan nahiko ona. Behar bat egual lehenengo diska, baino errezagoa egia dara bai, bi urte pasaitugula elkarrekin joatzen, eta beraz,
taldeko izpen lan hauek askoz arinago egite ditugula, edo arinago ez dakit, baina behintzat konfiantza askoz handiago baten, eta beldurri gabe. Eta egia esan, ni sentitu naiz eroso abesti hauek konpartitzen, nire taldekideekin. Ez diet galdetu, baina ez dakit ze pentsatuko zuten letra batzuk irakurtzerako garaian, baina, ni eroso sentitu naiz, eta gero ere bai gustatu zait, denak ulertu dugula nahiko ondo musikalkin nora jugun nahi genuen. Ez? Pixkat askoz ere kutsu gordinago batera, askoz, biluzte hortara, eta koinziditu du pixkat, bat denok geundela hori iteko gogoz. Ziona. Orduan, hori sumatzen zen, eta besti bati buelta bat ematerako garaian edo, bakizu mundu guztiak beti nahi dugula jo denbora guztian, ez? Eta sentsazio zen, tixiltzen ba naiz, ez? Eta orduan, guai egonda, komposizio eta ekoizpen garai osoa, eta ni oso eroso naiz, dela asko baloratzen dudan gauza bat. Esan daiteke taldea gaztea dela, baino ibilia ere bai, ez? Nabaritzen dela dagoeneko, gazetasun horretan kilometro batzuk eginda dituela norberak bere bidetik, eta baita Janusek berak, ez? Proiektuak dagoeneko, ez dakit, produkzioan topatu duen nortasun horren zuk esaten zuen, akaso errexago edo, badakigun oruntzua zen hori, ez? Bai, gazteak gara, esango dut, baina kristu musikariak dira. Orduan, gainera, goratzen dut Janus taldea osatu nuen edo, banastu nitun, oso aspaldikoak dian lagun batzuk, eta ezagutzen ez nitun orain lagun diren batzuk. Eta lagunak ziren horiek, dagoeneko baziran musikari honak, eta seguridade hori banoen, ez Garazi ez nuen ezagutzen, Javi Etxarri ez nuen ezagutzen, txiki oso gutxi, eta klaro, izan da beraiekin elkartu, eta ikusi, zer nolako musikariak diran hauek ere bai. Eta azkenean, bagara asko ensaiatzen duen talde bat, eta hori gero sumatzen da, esan nahi dut, gero kanta bat ekoizterako garaian, edo kontzertu batean zerbaitek ez funtzionatu eta aldatzerako garaian, sumatzen da denok antzeko sentitzen ditugula eszenatokian gauzak ez, eta nik, berai eskertzea baino zaitokatzen. Azken galdera badaukan nik eta aurrera egingo dugu. Baina, joan den hastean, Olain Ziartek esan zigun, ez? Inoiz gertatu zaiola, taldearekin abesti bat elkar banatu eta taldekidek begiratzea pixkat. Olaia. Serio, ez? Egitura hau A, B, B', C, C', D, A, B, B, J, benetan hau egin behar dugu, eta gertatu zaizu inoiz taldekidek esatea jokin, igual hemen pixkat patinatzen ari zara edo? Hau komentatu nuen Olaiakin behin, nire bera baino askoz poperoagoa, orduan nik ez ditutiten A, B, C, D, F, G, oraingoz ez ditutiten. Eta bai, beti borrokatzen dugu, batez ere, gehiago abestearen zatiak baino, uste dut, pasatzen dugula denbora gehiago zatien dinamikak lantzen. Behar bada, bi zati, bi A, baina hauek pixkat ezberdinak izango dira dinamika aldetik, azkenean zazpi gara, orduan asko aldatzen da, hemen ustutzen badugu, hemen betatzen badugu, orduan gure burrukak normalki horregoten dira. Diskonetan bago kantu bat, ditzen dana, kantu hon bat, aparte, izen superapropos, super izen hona iruditzen zait. Sarraskia egiten ari zara? Sarraskia egitera zoaz? Ez, nahi sartuko. Vale. Lotura da, zure lotura famatuako zela. Nolako izaten da diskoak sortzeko prozesua? Hau da, zaila izaten zaizu kantuak aukeratzea, kantu asko egoten dira eta gutxi aukeratu behar dira, kantu batzuk egoten dira eta zuzenean onak izaten dira kantu honek, dioen bezala. Kantu asko ez dira egoten, ideia asko bai, baina gero kantu bihurtzen direnak hauek izaten dira. Hau da, nik ez dut abestirik deskartatu. Maketatutako ideia asko, bai, horiek abestiak dira, igual oraindik ez, niretzat, ez daukate letrarik, ez daukate egitura osatu bat, baina horiek asko deskartatzen ditut. Baina abestiak beraiek, igual gerorako utzi, bai, baina deskartatu ez ditut deskartatzen. Eta nahiko, ez dakit, sorkuntzarako garaian, esan nuke nahiko kaotikoa naizela, esan nahi dut. Ez dut abesti bat hasi eta abesti bat bukatzen. Igual ditut 3 lau hasita, okuritzen zait zerbait abesti hontarako, retomatzen dut berriro, pixkat horrela ibiltzen naiz. Zer guai. Aizu, 9 minutu gorrek amabietarako, nik uste dut sarraskian murgiltzeko ordua dugula, Sarraskia. Goiuri azalpenik ez duzu behar. Ez du behar. Nik galdetu nahi nizun jokin, oso kontzientea den, erabaki kontzientea den kantuen zerrenda, eta ordena ze diskoa hasten da, minera ohitu denak ezin du, zein eroso zegoen ohitu esaldi horrekin ez, minaz hitz egiten eta sufrimenduaz, eta
azkeneko abestian, hau alda inbeste sufritu ostean, merezi duguna eta horrek nolabait ematen dio hasiera eta itxiera diskoari, tartean badago argi gehiago eta badaude lore gehiago, baina hasi eta buka pixkat sufrimendutik egiten da. Hau kontzientea izan da, ordena oso pentsatutakoa da? Oso pentsatuta, bai. Gero pentsatu nuen zuzenekotara eraman edo ez, ere bai horrela, gero aldatu genuen, eta zuzenekotan beste zentzu badauka, baina bai egin ditun, imaginatuko zuen bezala, 11 prueba, ordena nola jarri, eta erabaki genuen nola hartu arnasarekin hasi eta bakitzergatekin bukatzea. Badaude diskoetan, kantetan, sarraskian saiatzen gara erreferentziak topatzen, batzuetan topatzen ditugu, kanpo referentziak beste abesti batzuenak, baina hemen ilusia egin dit hilarte dantza abestian topatzeak loak ez gaitu harrapatu. Uste nun beste bat esango zeniala. Ze abesti hortan badire bi. Hor badago referentzia bat, ez gaitza loak harrapaturi, baina musikalki badago beste referentzia handi bat abestian, dela Macklemoreri egiten diogun. Ez que nik goizan entzun dugu. Vale. Hemen lanean gentzen betartean. Eta pentsatu, egon da momentu bat, uste bakio zer diozun, pentsatu dana, hau, zerbait da. Baina ez dakit zer da, ez dut jakin esaten. Hori Macklemoreren nola da bestia, Can't Hold Us, igual loker nago. Eta sartu genuen, guk txaranga garaitan asko jotzen genituen Macklemoreren Thrift Shop eta guretzatzean. Gainera, ez txaranga garaian baizik eta bakizu, txaranga bukatu eta azkeneko ordu hori jotzeko gogoa eta hor jotzen genitun, ez? Orduan, hilarte dantzan guretzat zen momentu hori, eta esan genuen, hemen sartuko dugu zatitxo hori, eta eginaz ginoa, ez gaitza loak harrapaturi. Ze ona. Nola minutu gutxi dauzkagun, eta nik letretatik asko galdetu dezakedan, ze hori ere txalotu nahi dut letrak, ze politak, eta esaldi bakoitzak, oraintxe abestu duzun egidazuleko bat zure ilusioen artean, iruditzen zait maitasun deklaraziorik politena. Badago kantu hon bat aipatu dela Pablok, eta hor badago esaldi bat oso gogorra egin zaidana dela, holtzak guduzelai noiz bilakatu diren. Guduzelai sentitzen dituzu holtzak? Utziko jazu lehenen esaten, eskerrik asko, letrengatik, baina ez ditu dala bakarrik egin, kasu honetan, Garazi Esnagorak lagundu dit letrak egiten, eta saldi hori bereziki Garazina da. Eta idatzi... Garazi top. Bai. Muxu bat. Eta beste hau idatzi genuen pixkat goratzen dut, behin komentatzen ari ginela, jakin guzu ondo, gauzak ezagutu gabe, kritikatzeko duten ohitura, ondo esango dut, gauzak ezagutu gabe, kritikatzeko ohitura duten pertsona horiek, ez? Eta pixkat horren inguruan, horrek egiten duen mina, eta berez daukan garrantzia gutxi. Eta eaz puntutu araño, bilakatu diran estenatokiak, holtzak guduzela, ez? Bai publikoan zat, batzutan ere baita estenatokian dauden entzat ere bai. Zinik ikusi izan ditut estenatokikoak beste proiektu bat entzun gabe, horren inguruan hitz egiten. Orduan pixkat, horrelako kritika modura, edo pixkat, zaurian sartzeko goz, atea zen esaldi hori. Ona. Baukat denbora azkeneko bat galdetzeko. Azkenekoa. Egunak luzatu zaizkit diozu abesti batean, orain ez dakitza abesti den azki. Badakitzergatik, hori da. Eta lehenengo ez gaitzara lokarrapatu diskoan, esaten zenuen dap abestian egunak mendea dirudi ordea. Oso luze dira, zure egunak, oso luzeak dira. Egunan arabera, izaten dira, baude egun hauetako batzuk, etzaizu inoiz gertatu igual gauera iritsi, eta sentsatzoa duzula goizean egindako hori aurreko egunean egin duzula. Horrelako egunak ez, eta gainera, bazaudenean zure, igual bizitzako pasarte ilunen batean, joanik eta gehiago, pasatzen zen niri sentsazio hori ez, eguna bukatu nahi, eta ezin. Eta eguna bukatzen denean, ostras, sentsazio duzu hasi zenula eguna, baina duela, hori, 3 egun, zergatik, nekeagatik, hori da, pilatutako nekea, eta hori zen, hortik ies egiteko, lehenengo diskan behar nuen dap, pixka bat, eta bigarrenean, pixka zaurian sartu. Nik azken kanto eskatu horretik galetu nahi diot, azken galdera bat, argitu duen loreak zer behar zuen, argia ala ura. Biak behar ditu, lehenen behar du ura, eta gero behar du argia, ez? Hori lehen aipatzen nuena loreren abestiarekin, ez? Pena hortatik sortutako negar horrek edo ur horrek nola undu dezaken lur bat, argia etortzen denerako, lorea loratzeko.
3 minutu terdi eguerdiko 12etarako eta bigarren kantu bat eskatu behar dugu Jokini. Zein izango da joko duzuna, Jokin? Gaur bakarrik, baina nola hartu arnasa, abestuko izuet. Ederra, bagoaz ba. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan eta gaurko saioa agurtzeko, Janus Lester gurean dugu, nola hartu arnasa nahi duzunean, Jokin. Zein da modua begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu zein da bidea barrenak liberatzeko bakardadea une batez aigultzeko nola hartu arnasa airea falta niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu niñera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu ezin du ezin du Eguerdiko 12ak puntuan, zehaztasuna eta edertasuna parean, Jokin Pinatxo mila esker, Janus Lester, nahi duzun arte, eta guentzulek bagoaz bihar goizeko 10:00 hementxe, bigarren kafean, zaindu asko. Agur! Keep calm and bigarren kafea.